ze hori da beste gabezia bat, ez? Osakidetzan, badago oso erizain, diabetesean hezitzailea dien oso erizain gutxi dare, baina, osakidetzan plaza batzu, baidare pertsona hori, perfil zehatza behar dozuna, baina beste batzuk ez. Eta, askotan, formakuntzak baino garrantzia gehiago dauka osakidetzan lanian soia zen denboria, ez? Orduan, toko baljatzu edo zein erizain, ezak izena, bat motako diabetesa zer dan. Jakingo da, baina hori justuan, ez? Oinarrizkoa. Eta pertsona horrek ezin dau ezi, ez? Gero gainerak izan da, bat motako diabetesa daukan jendia orokorrian, asko dakixela bere gaixotasunei buruz, ez? Orduan, laguntzeko, derrigorrez behar daukoguna da, formauta daren erizainak. Eta hori askotan, ez da gola.